niri ere etzaizkit bat ere gustatzen. Baina lehiaketaren ordua da eta aurrera lehiaketaren errotuloa. Jonek esan duen bezala, orain lehiaketaren ordua da. Adi egon. Nire neba Jonek galdera bat egingo dizue. Hartu boligrafoa eta papera eta idatzi Jonek esango duena. Prest zaudete? Aurrera, Jon. Horra azalpena. Ander nire lengusua da eta zagarra gustatzen zaio. Bakarne nire arreba da eta larantza gustatzen zaio. Lide nire izeba da eta intxaurra gustatzen zaio. Ni Manuren semea naiz eta udarea gustatzen zait. Nagore nire ama da eta gerezia gustatzen zaio. Ana nire arreba da eta mahatza gustatzen zaio. Joseba nire osaba da eta mahatza gustatzen zaio. Horra galdera. Zer gustatzen zaio Bakarneren aizpari? Hartu alduzue, berriro esango dut. Ander nire lengusua da eta zagarra gustatzen zaio. Bakarne nire arreba da eta laranja gustatzen zaio. Lide nire izeba da eta intxaurra gustatzen zaio. Ni Manuren semea naiz eta udarea gustatzen zait. Nagore nire ama da eta gerezia gustatzen zaio. Ana nire arreba da eta mahatza gustatzen zaio. Joseba nire osaba da eta mahatza gustatzen zaio. Horra galdera. Zer gustatzen zaio Bakarneren aizpari? Ados. Orain pista bat emango dizue. Nire amaren, alabaren, nebaren, aitaren, emaztearen koinata Manuren arreba da. Aski da, Jon, ez eman pista gehiago berehala asmatuko dute eta. Horixe izan da dena gaurkoz. Aio lagunak. Ondo ibili.